Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur apirilak 17 asteazkena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik bitu izango dugu ahotsa.infotik datorrena. Ahotsa.infok 10 urte betetzen ditu aurten eta 10 urte hauetan zehar eginiko lanaren inguruan hitz egitera dator. Beste alde batetik Amaia Agirre izango dugu. Hainbat eskolek jardunaldi aldaketa egiteko bozkaketa prozesua injustua dela salatu dute eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1958an, Belgikak giza zoa ireki zuen Kongoko herritarrekin. Urte batzuk geroago, 1964ean, Hamza Younis boxealari eta preso palestinarrak espetxetik ihes egin zuen lehendabizikoz. Egun berean, baina 1986ean, Brasilen MST mugimenduko 19 kide hil eta 70 zauritu zituen poliziak. Eta bukatzeko 2010 urtean, Edurne Pasaban Tolosarrak Annapurna igo zuen, bere 13. 8.000koa zen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Despopulazioaren aurkako foru legea bultzatzen duen taldeak arauaren zirriborro bat egin du zeina lurralde eragileen ekarpenekin aberastuko den. Nafarroko Foru Ogasunean 20.000 aitorpen baino gehiago aurkeztu dira kanpainaren lehen astean. Nafarroko lehendakariak Ardoi emakumezkoen saskibaloi taldea zoriondu du berriki lortutako maila igoerarengatik. Taberna lehendakari ordeak indarkeria matxistaren aurkako konpromiso sozial eta politikoa indartzeko beharra azpimarratu du. Iruña ekintzaile programaren edizio berriak prestakuntza eta laguntza emanen die 20 pertsonari haien negozio proiektuak pentsatu eraiki eta garatzeko. Iruñako udalak datorren astean 2024ko biomaratoian parte hartzera animatzen ditu herritarrak eta espezie exotiko inbaditzailetan espezializatutako ibilbide bat antolatu du. Etxabakoitz Kirol Elkarteak 2022an bere instalazioetan eraikitako estalitako atletismoko entrenamentu modulua kudeatuko du. Gaur Erorien monumentu eraitsiko dugu izenburupeko antzeslana egingo dute ostegun hontan Iruñako udaletxe plazan. Arantzako menditzulea maiatzaren 19an eginen da. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteazkenean Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6:00 irakurketa klub irekia egongo da euskaraz. Uxue Apaolazaren Mea Culpa liburuaz arituko dira. Jarduera hau haizegoa euskara taldeari esker egin daiteke. Izena emateko eskabideak liburutegiarekin harremanetan jarriz onartuko dira. Ostegunean, alde batetik azken galdera Amari izeneko ipuin kontalaria egongo da Karrikiri elkartean. Azken galdera Amari ipuinaren kontaketa musikatua egingo du Manes Beristain Agirre egileak. Arratsaldeko 7:00 Karrikiri elkartean. Bestetik, Zabalguneko Zibiboxean 7:00 8:30 arte, Irati trenaren Zabalguneko ibilbidea izeneko hitzaldi irisgarria egongo da. Nafarroako Retina elkarteak koordinatua. 1950ko hamarkadaren erdialdera arte bide estuko bi trenbide zeuden, El Irati eta El Plazaola. 1911an inauguratu zen El Irati burdinbidea izan zen Espainian ibili eta Iruña Zangotzarekin lotzen zuen lehena. Larunbatean Anariren Giza Zarata disko berriaren kontzertua egongo da Totem aretoan. Anarik Giza Zarata disko berriaren aurkezpena egingo du Totem aretoan. Joaquin Pascualekin batera ondu eta ekoiztu du diskoa. Oraingoan tristuraren industria bere
zigiloak argitaratu du. Kontzertua iluntzeko 7etan izanen da eta sarrerak 15 euroan eskuratu daitezke. Igandean, Kondestable Zibiboxean, 12 ordu batak arte idatzita ez dauden amaierak izeneko hurbileko antzerkia egongo da. Denok amesten dugu amaiera zoriontsu batekin, baina ez dugu pentsatzen amaiera horrek zer dakarren. Bizitza baten amaiera, 3 emakumezko antzerkigilek eta gizonezko antzerkigile batek elkarrekin gizakiaren sakonera garamatzaten 4 istorio ehuntzen dituzte. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, gobernuak 9.000 pertsonetatik gora zenbatu ditu Nafarroako diaspora berrian. Atzerrian bizi diren 38.060 nafarren ehuneko 23,7 foru komunitatean jaio ziren. Arrazoi pertsonal edo ekonomikoengatik emigratzen duen gazte baten profila ikusten dugu. Gainerako egoiliarren ehuneko 72,6 beste garai batzuetatik bizi diren Nafarroako familietakoak dira. Argazki nagusian, neska mutilek Legebiltzarreko osoko bilkuraren aretoan egindako bozketa batekin ere esperimentatzen. Titularrean, demokrazia ikasgaia. Lehen hezkuntzako 4. mailako 78 ikasle egun bateko diputatuak dira. Hori koloreko berrian, Budimir ospitalean dago bigarren gau batez, 3 saihetz hezur hautsi ondoren. Goiko berrian, Maria Txibitek esleipenaren legezkortasuna bermatu du Belaten. Eskuineko berrietan, alde batetik, Pradales, EAJaren hautagaia, piper beltz gasarekin erasotua izan zen mitin baten ostean. Beste alde batetik, Jaume Ripoien hitzetan, zauriak senda ditzakeen zinema batean sinisten dut. Bukatzeko, herri baskoi baten harresiaren hondakinak aurkitu dituzte muru arten. Diario de Navarraren titular nagusian, sozialistek Bildu kritikatu dute etari terrorista deitzeari uko egiteagatik. Lehendakari gai abertzaleak talde armatuaz hitz egin du eta biktimak haserretu ditu. Argazki nagusian, Santiago González, Ignacio Urbitarte, Jaione Ora, Javier Artetxe eta Julen Garmendia ditugu, atzo Altsasun egindako Diario de Navarra en vivo foroan. Titularrean, sakana langile bila dabil. Eremuak langabezia teknikoa du eta mota guztietako profil profesionalak behar ditu industriarako. Eskuineko berrietan, alde batetik, Lizarrako autobusiko gidariak balaztetako arazoen berri eman zuen. Beste alde batetik, UPNek ustelkeriaren aurkako fiskaltzara eramango du Belateren esleipena. Azkenik, Kongresuko maskara batzordeak 134 lekuko entzungo ditu. Goiko berrietan, batetik Iruñeko udal eraikin baten hondamendia. Bestetik, Filminen sortzailea Nafarroako kultur kudeatzaileekin. Amaitzeko, Budimir ospitaleratuta 3 saihetz hezur hautsita. Gara egunkariaren titular nagusian, Pradalesek jasandako eraso larri batek kanpaina aztoratu du. Lehendakari gai jertzaleari esprai pimienta bota zioten aurpegian, Barakaldon egindako mitinaren ostean. Ertzaintzak gertakariaren leku berean atxilotu zuen erasotzailea, motivazio politikorik gabe. Argazki nagusian, Ziburuko Arte Bideak galerian dagoen erakusketa daukagu. Titularrean, Txistiagaren ibilbidearen lagina Ziburuko erakusketan. Ziburuko Arte Bideak galerian maiatzaren 26 arte Jose Antonio Txistiagaren 25 obraz osaturiko erakusketa ikusgai izango da. Pierre Bidegain galeristaren eta artistaren arteko adiskidetasun eta konplizitatearen isla. Erdiko berrietan, alde batetik, EAJaren Gipuzkoako zerrendakidea den M. Olanoren hitzetan, gu babestea Peperen erabakia litzateke. Beste alde batetik, Iñaki Sotoren iruzkina daukagu.
galdera eta erantzun deserosoak indarkeriari dagokionez. Goiko berrian Maili Txintxurretaren erreportaia dugu. Berdintasuna eta zaintza feminismoarekin batera edo hura kontuan hartu gabe. Eskuineko berrietan, alde batetik, ertzainak infiltratua jipoitu zuen mehatxatuta sentitu zelako. Lakuak legebiltzarrean egindako galdera bati erantzun dio. Martxoaren 3ko martxa sindikalaren aurkako kargan ertzaintza batek infiltratutako kide bat jo zuen, bere borra edagarria ikusterakoan eta nahasmenduaren ondorioz mehatxatuta sentitu zelako. Beste alde batetik, Musab Basir Alazainzaren analisia dugu. Iran eta Israel, ping-pong eta xakea. Berriaren titular nagusian, Bilboko udalak indargabetu du Bilbobusen adjudikazioa. Langileen arabera, udalak 3 hilabeteko epea ezarri dio garraio zerbitzua kudeatzen duen enpresari, Bilbobideri, kontratua eteteko. Eskuineko argazkian istiluen ondorioak port hau printzen. Titularrean, Haiti nora ezean. Karibeko herrialde hura gobernurik gabe dago 2021az geroztik, eta talde armatuek eragin handia dute. Ezkerreko argazkian, Pradales ospitaletik ateratzen. Titularrean, kanpaina gaiztotu eginda. Imanol Pradalesi esprai batekin eraso zioten atzo Barakaldon. Beheko berrietan batetik Eneko Andueza dugu. Honen hitzetan, guk ez dugu higadurarik izan, higadura EAJarentzat izan da. Azkenik Iñaki Petxarromanen argazkia dugu. Titularrean, hura gatazka iturri etorkizuneko Euskal Herrian. Lehendakariaren alaba izeneko liburua aurkeztu du Iñaki Petxarromanek. Goiko berrian, Przelguaski arrazako zaldi basatien bila eginiko abenturaz idatzi du Estefan Txoman kazetariak. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, 5 kide epaituko dituzte Iruñeko Jarauta kaleko etxegabetze baten kontura. Azaroan Kontseilu Sozialistak okupatutako eraikin baten etxegabetzean elkartasuna adierazteagatik epaituko dituzte gaur 5 lagun. Egoera salatzeko elkarretaratzea eginen du gaur Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistak goizeko ordu batetan, epaitegiaren parean. Eskuineko berrietan alde batetik Juse Diriren hitzetan LGTBQ kolektiboak euskalduna izateko modu berri bat behar zuen. Larunbatean aprilaren 20an Bekat Uros egunaren 2. edizioa ospatuko da Atarrazen, Zuberoan. Lehenengo edizioan bezala, genero disidentzia kalera ateratzeko helburuarekin. Beste alde batetik, Anariren hitzetan, jendeak disko honetako abestiekin konektatu duela sentitzen dut. Atarrabiako totem aretora iritsiko da Anari larunbatean, Giza Zarata disko berriaren aurkezpen biraren eskutik. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Piturekin gaude, ahotsa.infotik datorrena. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz ongi? Ondo, ongi, bai, azken egun hauetan lanpetuta, baina ondo. Primera, aurten 10 urte betetzen du ahotsa.infok, ezta? Eta, kontatu iguzu pixka bat nola izan zen sormen prozesua, nola sortu zen, ze testu inguruan, agian 2014 urte horretan. Bai, beti ere, ahotsaren inguruan hitz egiten dugunean, gogoan izaten dugu, zeintzuk izan ziren proiektu komunikatibo honen aurrekariak. 2007an sortu zen Apurtu RG, webgune hori Espainiako Audientzia Nazionalak itxi egin zuen, bere aginduz itxi egin zen, eta hortik sortu zen Ateak Ireki webguneak horrek hartu zuen lekukoa, eta hori ere 2013an itxi egin zuen Audientzia Nazionalak.
garai nahiko nahasiak ziren, bai Euskal Herri mailan eta bai Nafarro mailan, eta itxiera horrekin geratu zitzaigun nolabait ikusi genuen beharrezkoa zela beste proiektu komunikatibo bat martxan jartzea, horren lekukoa, ateak irikiren lekukoa hartzea, eta garai hartan egiten ari ginena, hau da, herri mugimenduari ahotsa ematea jarraitzea, horrekin, lan horrekin jarraitzea. Eta pixka bat, horiek izan ziren gaur egungo ahotsa.inforen aurrekariak. Eta testu ingurua, 2014, 2013, 2014 urte horiek, oso urte mugituak. Kalean izugarrizko protesta soziala zegoen, 2008ko krisiaren ondorio ekonomiko eta sozialak oso nabariak ziren, protesta ugari langileen aldetik, langile mugimenduen aldetik, baina baita ere zerbitzu publikoen aldetik, ikusten zen UPN-ren gobernuaren kudeaketa bere ondorioak zituela, eta horren aurka jende asko agertzen zen, ustelkeri kasuak ere pilpilean zeuden, eta protesta soziala oso handia zen, eta gu jaio ginen, nolabait Nafarroa eraldatu nahi zuten guzti horiei ahotsa emateko eta protesta giro hori sarean ere agertzeko. Eta hori izan zen pixka bat testu ingurua. Azkeniko hau aipatu duzuna izango litzateke pixka bat sortu zeneko helburua, ezta? Eta gaur egungoa berdina dela esango zenuke? Gauza asko aldatu dira azken 10 urte hauetan, hamarkada batean, ez dakit, uste dut gauza batzuk oraindikan ez direla asko aldatu edo bere horretan jarraitzen dutela, arazo handiak ditugu, gure jendartean, gure gizartean, baina bai ikusten dut, garapen bat egon dela, gogoratu behar da hortik gutxira aldaketaren gobernuak etorri zirela, nolabait eszenatoki berri bat, ireki egin zela, baldintza eta aukera berriekin. Eta uste dut denok hartu genuela pixka bat arnasa, eta beste herri mugimenduak bereziki igual beste helburu batzuk markatu egin zituela, kokapen bat eman zela bai herri mugimenduan, eta guk ere, nola azkenean lan egiten dugunez, herri mugimenduari ahotsa emateko, guk ere gure burua berkokatu behar izan dugu 10 urte hauetan. Nik beti esaten dut, gu kokatzen dugula gure kamara, pixka bat pankartari begira, pankartak zer dioen horri jartzen diogu fokoa eta saiatzen gara azaltzen zer da aldarrikatzen dena, baina pankartak ere aldatu egin ziren, kontrakotasun batetik era positibo edo eraikitzaile, aldarrikapen eraikitzaileagoetara mugitu egin da, kontua. Orduan, orain gauzak proposatzen dira gauzak eraikitzeko, eta hori batzutan ere kostatzen zaigu, aldatzea pixka bat perspektiba hori. Eta nola da gaur egungo zuen funtzionatzeko modua, eta nola zen hasiera batean? Hortan igual ez dugu asko aldatu, guk gure agenda markatzen dugu pixka bat herri mugimendutik edo herri mugimenduak egiten duenaren arabera.
hor dago gure egitekoa hor dago. Bai egia da, asko aldatu direla ere 10 urte hauetan asko aldatu dira komunikatzeko moduak, eta nahiz eta gu jarraitzen dugu ikusentzunezko formatua da igual gure marka identidad, ez dakit nola esan, bai uste dut oraindikan falta zaigula pixka bat garai berrietara egokitzea. Batzutan konturatzen gara gauzak oso azkar aldatzen direla eta oso zaila dela egotea hor pixka bat al pie del cañón edo eta, baina nik uste dut gurea dela herri mugimendutik eskutik joatea, beraiei tartea ematea, beraiei mikrofonoa irekitzea eta horretan jarraitzen dugu, hori bai ez dugula aldatu. 10 urte hauetan, zein izan dira zuen erronkarik garrantzitsuenak? Egunerokotasunerari erantzutea guretzako ja nahiko erronka handia da, baliabide oso, bai giza baliabideak, bai baliabide materialak nahiko txikiak ditugulako, eta gure aktibitateak gehien bat Iruña-Iruñerrian zentratzen dugu horrengatik, baina 10 urte hauetan gauza interesgarriak egin ditugu, eta aipatzearren ni beti azpimarratzen du Mikel Zabalzaren inguruko edo Mikel Zabalzari buruzko dokumentala, horretan zenbat eta zenbat energia eta lanorduak eta itxaropenak sartu egin genituela, eta emaitza oso ona izan da. Eta gero azpimarratuko nuke egiten dugun elkarlana, baliabide oso mugatuekin, baina herri mugimenduan dauden eragileekin beti ateak irekitak ditugu, beraiekin gauzak egiteko, eta nire ustez erreferente bat bihurtu dugu ahotsa.info, Nafarroa beste era batean nahi duten hori guztientzat. Eta nola finantziatzen da ahotsa.info? Komunikabide txiki guztiak bezala, hori da, ez dakit, igual zera saiena, arlo saiena, nola finantziatu komunikabide bat, horren atzean interes ekonomiko ilunak ez daudenean, daukagu zati txiki bat herri mugimenduak finantziatzen duena publizitatearen bidez, hori oso txikia, gero badaukagu komunitate txiki baina sendo bat, urtero dirua jartzen duena ahotsa.info aurrera egin dezan, hori zati txiki batzuk dira, eta gero, azkenean guk ere beste eragile batzuendako lan egiten dugu, eta orduan gure zerbitzuak eskaintzen dugu, ditugu egiteko spotak, erreportaje bereziak egiteko, lan bereziak, erreportaje edo dokumentalak egiten ditugu, eta hortik ere diru pixka bat lortzen dugu, eta horrekin guztiarekin egiten dugu tarta bat, eta lan asko egiten dugunez, dirua gastatzeko denbora gutxi dugu, así que... Beraz, ongi banatzen duzu dirua. Bai, eta momentuz proiektua bizirik dago, eta hor gaude 3 lagun honetan lan egiten.
Eta etorkizunari begira proiekturik daukazue buruan, proiektu berezirik edo? Bueno, oraintxe bertan ibili gara 10. urteurren honekin oso buru belarri, saiatu gara pixka bat arnasa hartzen eta indarrak berriz biltzen, pixka bat etorkizunari begira jartzeko. Webgunea berritzen ari gara, egun hauetan jendea sartzen baldin bada gure webgunean ikusiko du eraberritu egin dugula, gure itxura eraberritzen ari gara, eta etorkizunari begira proiektu aipagarririk igual ez, baina bai, saiatuko garela nolabait gure proiektua indar berritzen eta beti bezala egunerokotasunari aurre egiten alden modu egokenean. Beraz, lanean jarraitzeko asmoa daukazu, ez da? Bai, hori bai, eta ziurrenik gauza berriak etorriko direla. Eta 10. urteurrena ospatzeko zerbait prestatu duzue, zerbait berezia? Bai, datorren asteko ostegunean, apirilak 5, Iruñeko Katakrak aretoan, liburu dendan, izango dugu mahai inguru bat. Azken urte hauetan, estatu mailan eman dira infiltrazio polizial ezberdinak eta horiek argitara ateratzeko hainbat komunikabide elkarlanean ibili dira, La Directa, El Salto bezalako komunikabideak, eta horiek ikertu egin dituzte infiltrazio polizial hauek, herri mugimenduaren hainbat esparruetan eman direnak, eta horren berri eman dute. Eta hemen Euskal Herrian, igual horren inguruan asko ez da hitz egin, baina guri bai iruditzen zitzaigun interesgarria hori nola egin den eta ze garrantzia du horrelako komunikabideen, herri komunikabideen lana hori salatzeko, ez? Eta horretarako etorriko dira Jenma García, La Directako kasetaria, eta Pastora Filigrana, El Salto egunkari digitalaren kolaboratzailea eta abokatua. Eta baita ere, izango dugu mahai inguru horretan, Aostar Zelaieta. Aostar Zelaietak idatzi du duela gutxi ertzaintzari buruzko liburu bat, non agertzen da zenolako eraldaketa eman den ertzaintzan teknologikoki nolabait herritarrak zelatatzeko eta abar. Eta, mahai inguru guzti hori gidatuko du Patxi Zamorak. Ezaguna gure artean, ustelkeri kasu asko ikertu dituena, pixka bat estatuaren estoldak ongi ezagutzen duen gizon bat dela esan dezakegu, eta oso interesgarria izanen da mahai inguru hau. Mahai inguru hau Gardentasun Elkartearekin antolatzen dugu, eta esan bezala datorren ostegunean 7 Katakraken izanen da. Eta ostiralean, pixka bat 10. urteurrena ospatzeko festa bat antolatu dugu, arratsaldeko 7:30 Txantreako Akelarre tabernan. Jateko, edateko eta dantza egiteko aukera paregabea izanen da, eta esatea jende guztia gonbidatua dagoela. Eta bi ekitaldietara edonor joan daiteke? Bai, hala da, gutxienez aforoa bete arte, bai Katakraken bai Akelarren, edonor sartzeko aukera izanen du. Eta aurretik izena eman behar da, edo bertan apuntatzeko aukera da? Agertzearekin, goiz agertzearekin nahiko. Bale, primeran, oso betea daukazue asteburua, ez? Bai, betegia igual, bai. Mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta ea jende animatzen den urteurrena ospatzera zuekin. Mila esker zuei, eta kalean elkar ikusiko gara. Ondo segi, agur. Aio.
Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, lainotuta egongo da, behe-hodeiekin. Goizean, euri txikia eta xirimiria egingo du, bereziki ipar isurialdean, baina hegoaldeko zenbait lekutan ere busti dezake pixka bat. Alabaina, arratsaldean atertu egingo du. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta giro freskoarekin jarraituko dugu. Ia ez da gorabeherarik izango temperatura maksimoetan. 1300–1500 metrotik gora baliteke prezipitazioa elur moduan egitea. Ostegunean giro freskoa izango da berriro ere, eta euri pixka bat egingo du. Euria oro har txikia izango da. Eguerdi inguruan aterrune bat izan daiteke, baina goizean eta arratsaldean euria egingo du. Hegoaldean xirimiria egingo du, baina bakanago. Eta eguerdi inguruan baliteke ostarteak irekitzea. Gauean, pixkanaka, garbitzera egingo du, baita ipar isurialdean ere. Egunaren lehenengo partean ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, eta arratsaldean ipar ekialdera egingo du. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Minimoak berriz jaitsi egingo dira eta leku askotan egunaren amaieran neurtuko dira. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Amaia Agirrerekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, ongita zuek. Oso ongi. Hainbat eskolek jardunaldi aldaketa bozkatzeko prozesua justua ez dela aldarrikatu duzu, ezta? Bai, hala izan da, bai. Eta horrekin hasi baino lehen, azaldu dezakezu pixkat zer den jardunaldi aldaketa hau, noiz hasi zen prozesua? Bai, pandemia garaian, horrengo bikasturteetan, Nafarroko gobernua jardunaldi jarraia jarri zuen Nafarroko ikastetxe guztientzako, eta ondorengo bi urtetan urtero bozkatzen joan gara jardunaldia aukeratzeko, jarraia edo zatitua aukeratzeko. Eta gauza da, azaro honetan, Nafarroko gobernuak foru agindu bat atera duela, eta bertan jardunaldi aukeratzeko prozesu bat martxan jartzeko edo arautzen zuen, baina baldintzak nahiko ilunak izan dire eta horrekin ez gaude ados, eta hortik gura zerrea. Eta zergatik ezaizue justua iruditzen, ze baldintza dira horiek? Azteko sorpresa eraman dugu gobernua, hezkuntza departamentuak foru agindu honetan, ikastetxe guztiei jardunaldi zatitura pasatzeko agindua do eman du, ez? Harrituak gaude, ikusita Nafarroko ikastetxen honeko 85 jardunaldi jarraian dela. Ez dugu logikoa iruditzen. Normalena izango litzateke edo, jardunaldi jarraitik abiatuta aldatu nahi zuenak edo bozkatzea. Baina, horixe inposatu digu, zatitura bueltatzea, eta aldatu nahi zuenak bozkaketa prozesu bat ireki behar zuen. Orduan, prozesu hori irekita, familiek bozkatu egin behar genuen, ze jardunaldi nahi genuen, baina ikusten duguna da, jardunaldi baterako edo bertzerako baldintzak, bat edo bertzea lortzeko, ez direla berdinak. Izan ere, jardunaldi jarraia lortu ahal izateko, erroldatuen 60%ak baiezkoa eman behar du, edo eman behar zuen, lortu ahal izateko. Orduan, portzentaia honekin ez gaude hauaz. Eskatzen duguna da, bi jardunaldiek baldintza beretan bozkatu ahal izatea. Eta modu horretan, 150%arekin aski izatea, ez? Gehiengo sinplearekin aski izatea.
Bai, ehuneko 60aren kontu hau, badirudi ikastetxe batzuk Nafarroan duela 17 urtetik edo jardunaldi jarraian dabiltzanak esperimentalki edo. Orduan bai garai hartan, portzentaia hau eskatu egiten zen, nolabaiteko babesa behar zuelako, esperientziarik etzagoenez jardunaldi horretan, nolabaiteko familien babesa behar zuen aldaketa emateko. Eta, logiko izan daiteke. Baina garaia aldatu da eta kasua guztiz aldatu da, egoera aldatu da, izan ere, errate izan bezala, badira ikastetxe haunitz, 17 urte daramatzatenak jardunaldi jarraian, urtero berritzen dute, urtero aldeko informeak egiten dituzte, eta azkeneko 4 urteetan, pandemia ondotik, ikastetxe haunitz jarraian gaude. Orduan, esperientzia dagoela ulertuta, portzentaia hau ilogikoa iruditzen zaigu, gehiegizkoa eta zatituaren aldeko eta jarraiaren kontrako baldintza bat bezala ikusten dugu. Eta zergatik uste duzu mantendu dutela gehiengo hau? Ez dakigu. Printzipioz ez dute inongo azalpenik eman, zergatik ehuneko 60 hau. Ez da ulertzen, foro agindua atera baino lehenago, Hezkuntza Kontseilariarekin, Jimenorekin, bilerak egin dituzte, sindikatuek, parlamentariek, hainbat hezkuntza eragilek, eta berak onartzen zuen portzentaia hau gehiegizkoa zela, ez zuela logikarik momentu honetan, eta hitz eman zuen portzentaiek aldatuko zituela. Baina sorpresa eraman genuen denak, eta baldintzak ere horretan utzi zituen. Orduan, ez dakigu ze arrazoi egonen diren hor, baina iruditzen zaiguna da pedagogikorik behintzat ez direla. Eta ze ondorio izan ditu baldintza hauek mantentzeak edo? Alde batetik, poztekoa da edo, traba guztien gainetik ere, Nafarroko ikastetxen 81%ak jardunaldi jarraian mantentzea lortu duela. Baina, hortxe gelditu gara 20 ikastetxe, naiz eta bozken gehiengoa lortu, 60 horretara izibizteatik, zatitura bueltatu beharko garenak. Datuak ikusita, pixko bat hobeki ulertzeko edo, Etxalarren adibidez, 34 bozka egon ziren jarraiaren alde, 18 zatituaren alde, jarraiak bikoitza hartu zen, 65%, bozkatzaileen 65%ak 34 bozka horiek 65% suposatzen du, baina bozkatu ez zutenak ere kontuan hartu direnez, 48%ra jaitsi gara. Orduan, naiz eta ia bozken bikoitzak izan, jardunaldi zatitura pasatzera behartuak izanen gara. Eta horrela daude Gareseko eskola, Amaiurkoa, Lesaka, egia da, 20 ikastetxe baldin bagara zatitura bueltatzen garenak, horietako 2 bakarrik lortu dute zatitua beraien bozkengatik. Gainerako guztiak gehiengoa jarraian aldekoa izan, behartuak izanen gara zatitura pasatzera. Eta ze arazo ikusten dituzue zatituari edo? Ze eragin izango ditu aurrengan? Gure aldarria bozketa justu baten alde egitearena da. Errespetatzen du guztiz, bakoitzak gure etxean badakigu zer daukagun, ze familia egoera daukagun, nolako seme-alaba ditugun, gure lanak zeintzu diren. Orduan, errespetagarria da, zatituaren alde bozkatzen duena eta jarraiaren alde egiten duena. Gure aldarria hori, bozketa justu baten aldekoa da, denak baldintza beretan bozkatzen aldekoa.
Niri galdetzen badiazu, nik jarraiaren alde egin dut, eta, nik ikusten dudana da, batez ere, errandu dudanagatik. Bakoitza badakigu familian ze egoera daukagun, eta jarraiak, ordutegi desberdinetan umeak jasotzeko aukera ematen du. Eta horrek, familia egoera desberdini egokitzeko erraistasun gehiago ematen ditu. Zatituan berriz, denak ordutegi berdina daukagu, eta iruditzen zait, eskapatzen zaizkigula arratsaldetan laguntzak behar dituzten umeak, edo zaintasunak dituztenak eta ordu gehiago pasatu behar dituztenak ikastetxean. Alde horretatik iruditzen zait, jardunaldi jarraiak aukera gehiago zabaltzen dituela familia egoera bakoitzera eta aurren behar gehiagotara. Eta egoera injustu honen aurka borrokatzeko zer egin duzu orain arte? Hasiera batean Etxalartik eta bertze eskola batzuetatik behintzat egin genuena izan zen idatzi bat, gure haserrea eta frustrazioa eta erakusteko idatzi bat egin genuen eta eskola kontseilura eraman genuen. Izan ere, prozesu honen bertze iluntasuna ere hor dago. 60%ra iritsi den ikastetxek eskola kontseiluan berriz ere bozkatu behar zuten erabakia berresteko edo. 60%ra iritsi ezkarenak zuzenean gure prozesua itxi dute, eta eskola kontseilua organo gorena izanik hautsi gabe utzi dute. Orduan, lehenengo gauza egin genuena izan zen eskola kontseilura idatzi bat bidali, pixkoa gure zinegona edo azaltzeko. Eta ondoren, eskolan kontzentrazioak egin ditugu, hezkuntza departamentura ere joan ginen, parlamentari batzuekin ere bilerak egiten hasiak gara, pixka bat legalki edo zer egiten alden edo begiratzeko. Bertzalde arartekora ere jo dugu, eta haren erantzunaren zain gaude oraindik. Eta eskola pare bat edo hezkuntza departamentuarekin ere bildu egin da. Baina, erantzuna ez da bat ere ona izan, ez dut entzun nahi, eta erantzun bakarra da araua hau da eta araua hau da. Eta ez dute gehiago entzun da. Orduan, hortxe jarraituko dugu, ate desberdinak jotzen, injustu egitu zaigu, gainera arau honek erabaki honek 4 urterako balio du. Horren egitzen zait, injustizia, gainera 4 urtez luzatzea garagarria dela. Eta zergatik aldatu dute orain, lehen bozkatzen zen urtero, ez? Eta orain zergatik 4 urterako? Ez dakigu. Suposatzen da, urtero bozkatzen ari ginen horretan, lege bat prestatzen ari zirela, jardunaldi mota desberdinak ongi arautzeko, eta horregatik bilerak egiten ari ziren, eragile desberdinekin, eta batean hau iritsi zaigu, eta ez dago esplikazio gehiago. Eta noiztik daramatzazue borrokan, ze oraindik ez duzu erantzunik jaso, ez? Ez, bozkaketak otsaila bukaeran izan ziren, eta, geroztik gabiltza gauza bat eta beste egiten, eta, horixe, oraindik esperoan, eta gehiakin gabe nondik aterako diren. Beraz, luzatzen ari den kontua da? Bai, iruditzen zait, hezkuntza departamentuak entzungor egin nahi du, ez du erantzunik eman nahi, ez du entzun nahi, orduan, postura horretan dagoenez, kostatzen ari da. Gu jarraituko dugu, segituko dugu
beraiekin solastu nahian, ia zer egiten alden, gure egoera moldatu nahian, baina, bueno, momentu zailtasun dexentekin arrautzen ari gara. Eta zuk zer uste duzu gertatuko dela azkenean? Bastakit, nire esperantza da, Hezkuntza Kontseilariak, oroitzia duela urte batzuk, orden foral hau aterantzinetik zer aipatu zuen, baloratzea Nafarroko familien gehiengoak zer erran duen. Galdeketa bat egin da, eta, nik uste dut, inoiz ez dela horren emaitza garbirik ikusi. Gehiengo handi batek, usartuko nitzake erratera, 80% gorak egotik jarraia aukeratu du, bozkatu du. Orduan, nik uste dut neko errangulatxoa dela. Eta bera izango litzake, Hezkuntza Kontseilariak errespetatzea gehiengo horren nahia eta egoera hau bideratzea. Eta, ja, bukatzeko, Amaia, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait utzi dugun? Batez ere aipamena egin, gure aldarria, bozketa justu bat eskatzaren aldekoa dela, ez dugula zatituaren kontra egin nahi eta jarraiaren alde eta konflikto hori ez dugula sortu nahi, baina eskatu nahi dugula bi jardunaldiak baldintza beretan bozkatu ahal izatea. Horan izanagatik, familia bakoitzak badaki bere etxean zer duen, zer behar dauden, eta zer komeni zaion. Orduan, errespetu hortik abiatuta, izan dezagun denek aukera berdinak nahi dugun hori bozkatzeko. Amaia, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen arazoa gurekin partekatzeagatik, eta ea sortea duzuen eta lortzen duzuen bozkaketa justu bat. Bale, mila esker zeri. Ondo segi, agur. Venga, berdin, aio. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.